Askok gaur bertan ezagutu eta ikasi dugun izena klimaterioa. Ez da hainitz ezaguna, naiz eta denongan duen eragin zuzena, emakumeen ugalketa fasearen amaierak, ondorio fisiko eta psikologikoak ere baditu, eta oraindik ere tabua da beti gazte izan nahi duen gizarte honetan. Eta gaur klimaterioa zer den zehazki ikasiko dugu, horretarako hauxe da lehendabiziko gonbidatua Ane Debagoienako emagina da, eta aurten arreta zerbitzuan tailerrak antolatu dituzte. Gurekin da Ane Gillo. Kaixo, Ane. Kaixo. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ane, eta zuk azalduko diguzu lehenik eta behin guztioi zer den klimaterioa? Bueno, klimaterioa da emakumearen bizitzako etapa bat, eta etapa natural bat da. Eta ezaugarri nagusia da, ugalkortasuna poliki-poliki murrizten dijoala, ugalkorra izateari utzi arte. Edo zein etapa bezala ez da derrepentean gertatzen den zehozer, poliki-poliki seinaleak ematen juten da, ez da, gure oburutegiak beraien funtzioa jeitsi egiten dutelako, ez da, eta, bueno, horre sintomatologia aldetik, badaude batzuk ezagunak egite zaizkiguna da hori. Eta zeintzuk dira ezagun egiten zaizkigun ezaugarri sintoma horiek? Nik uste dut menopausia hitza edo klimaterioa aipatzen dugunean, beti danon burura etortzen zaizkigu beroaldiak eta izerritzeak, ez da, baina lehentxu hau gertatzen dian aldaketa batzuk izan daitezke odol jarioan edo hilekoaren zikloan aldaketak, bai luzeran eta bai kantitatean. Gero pixkat aurreratxo hau, beroaldi horiek eta etor daitezke, eta hor badaukagu gertakari bat, klabe dana da, azkenengo hilekoa. Guri gertatzen, azkenengo odol jari hori daukagunean, ez dakigu azkena da, beraz, definitzeko, pasatu beharko dute 12 hilabete, eta orduan esango dugu, bai, emakume hau iritsi da menopausiara, eta ja ondorengo bizitzara. Beraz, 12 hilabete pasatzen ez badira, oraindik ezin dugu ziurtatu azkena izan denik. Ez dakigu. Nola irregulartasuna dagoen, eta gero ja behin hilekorik ez daukagunean, sintoma aldetik, igual ezaugarri karakteristikoa da, azala lehortzea, vagina lehortzea, arrisku kardiobaskularra igotzea, osteoporosia aurrerago, baina dana ez da txarra, Hori galdetu behar nizun, momentuz dena txarra edo, ezaugarri negatibo batzuk edo esan ditugu, baina dena ez da txarra. Dena ez da txarra, pasatzen dana da ikerketak eta egiterakoan galdetzen dugun guztia, galdetzen duguna hori dela, baina emakume ere galdetu ezkero bizipenak oso desberdina dira, pertsona bakoitzaren arabera, eta dagoen ingurunearen arabera, edo kulturaren arabera, baina batzuentzako hilekorik ez eukitzea, kriston askatasuna da, edo haurdun geratzeko arriskurik ez eukitzea, edo egotea posizio baten, pixkat, norberak bere buruan segurtasun gehiago eukitzea, eta, pixkat askatzea, orain arte eukitugun loturengatik. Eta ze aholku ematen dizkiozue fase honetan dagoen emakumeari? Nire gustatuko litzake makilatxo magiko bat eukitzea eta tak, hola sintoma guztiak kendu alizatea, baina azken finean bizitza guztian zehar kontuan hartu behar ditugun bizitza ohiturak, nik uste direla benetan garrantzitsuenak, ezta? Ondo elikatzea, ariketa fisiko egokia itea, deskantzua, deskantzua, ez dakit benetan estrogenoaren jeitsierakin erlazionatuta dagoen, baina menopausia inguruan dabiltzan, klimaterioan dauden emakume askok esaten dutena da, okerrago lo egiten dutena, eta justo lo egitea garrantzitsua, eta estresaren kudeaketaren uste dut, dan hori ondo etorriko jakela. Aipatu duzu elikadura horien artean, eta ezaugarrien artean ez duzu aipatu, baina ez dakit orokorra den edo ez, baina deitzen ez ditugun kilo batzuk etortzen dira ere bai, ez dakit normala den edo ez, inork deitu ez dien horiek etortzen dira, eta elikadura on bat edo orekatu bat eramatea garrantzitsua izanen da, ez? Bai, elikadura orekatua garrantzitsua. Beste gauza batzutan kiloak datoz, eta arduratzen gaituena estetikoki da, kiloiek nun kokatzen diran. Ez que kiloak etorri baino etortzen dena da hori, zonalde hori. Bai, metabolikoki desberdin funtzionatzen du gorputzak, baina nik uste dut elikadurari buruz hitz egiten dugunean, garrantzitsua dela prozesaturik ez hartzea, koipe osasungarrixak hartzea,
batez ere barazki eta frutetan oinarritutako dieta bat, karbohidrato egokiekin integrala badia hobeto eta proteinak ere pizkatxo bat orekatu, arraina, frutu lehorrak, esnekiak, arrautzak eta, haragi pizkan. Zuek ikastaroak ematen dituzue, Debagoienako lehen zerbitzuan, lehen arreta zerbitzuan, jende asko gerturatzen da, jakin minez? Behitxu, guazik ginen pentsatzen, bueltak ematen asuntoni, ze ikusi gendun emakumen aldetik behar bat, eskaera bat, eta orduan, lau osasun zentrotan tailerrak antolatu ditugu, lau saio besterik ez dira, 2 orduko lau saio, eta egia da, oso gogotsu etorri direla parte hartu duten emakumeak. Asko? Jende asko kantitatez? Bai, nik arrasaten emate itxu tailer hauek, eta 14 bat emakume, eta ja, ez dakit egongo da urrengo ediziorik, baina urrengo edizioa baldin badaukagu, baina badauzkat 2 apuntauta, orain egin ez dutenak egin, eta urrengorako, bai. Aipatu ditugu orain arte, bereziki ezaugarri fisikoak, baina psikologikoak ere izango ditu. Bai. Aldaketa fase bada, orduan ez dakigu ziur zein dan arrazoia, baina klimaterioan dagoen emakume batek, arrisku handiagoa duk, aukera handiagoa duk adibidez depresio eukitzeko, ansietatea eukitzeko, emakume gazteago batek baino, edo gizon batek baino. Azkenean emakumeen garuna askoz plastikoagoa da. Ikusi besterik ez dago, aur bat eukitzen dugunean nola moldatzen geran aur horren beharretara. Eta horren plasticitate horrek askotan eragiten dabana da, errestasuna handiagoa depresioa eukitzeko, edo antsietatea, umore aldaketak, eta bar. Hane, etapa hau emakume guztiok pairatuko dugun etapa da, ez? Espero dut. Bai, hori da. Baina oso gutxi hitz egiten da, bai emakumeen artean eta baita gizartean orokorrean ere, bai. Ze hemen hitzaldi horietan emakumeak ikusi ditut, baina emakume horien inguruan ere gizonezkoak egonen dira, suposatzen dut, eta garrantzitsua izanen da guztiok izatea ezagutza hori, ez? Nik uste dut denbora askoan tabu bat izan dela, eta garrantzitsua da normalizatzea, ulerteraztea, ze pasatzen da, ze, batez ere bikote heterosexualak eta daudenean, eragina dauka harremanetan, eta komunikazioan bat eukitzea, baina informazioa eukitzea, nik uste dut oso garrantzitsua dela. Eta normalizatzea, eta lasai kontatzea segertatzen zaigun, eta baldin badaukagu sintomaren bat, benetan gure bizikalitatean eragiten diguna, topatzea moduak aurre egiteko, ze badaude moduak. Interesgarria benetan esaten ari zaren guztiak.